honetan bizirik mantentzen dituzuen horiek gabe. Arratsaldeon y muy buenas tardes a todos y a todas, porque esta tarde volvemos a celebrar ese compromiso con la cultura. Porque la 9ª edición de los Dantza Tradizionalaren Eskerronak es, una vez más, un reconocimiento a quienes hacéis posible que la cultura tradicional siga latiendo con fuerza. Horrelakorik, inongo ezbairik gabe, ez litzateke posible izango Bizkaiko dantzariaren biltzarraren etengabeko lanik gabe. Eta kasu honetan esaterako, deiarekin batera, sari hauek baltzatzen baititu, ez da Bilboko udalaren eta BBKaren laguntzarik gabe. Horregaitik, zuei guztioi hemen elkarretan. Arratsaldeon, guztiori, agintariak, saridunak, gonbidatuak. 9. urtez, Deia eta Bizkaiko dantzarien elkartearen eskutik ekitaldi berezi hau antolatu dugu. Urtero ilusioz eta gogo handiz antolatzen dugu dana. Deiarentzat gure herriko kultura eta honen inguruan dauden elkarte guztien ondoan egotea oso garrantzitsua da. Aurten, inoiz baino gehiago, dantzaren papera gizarte kohesiorako tresna gisa azpimarratu nahi dugu. Balioen transmisiorako eta elkargunerako bide gisa. Es un honor daros la bienvenida a la 9ª edición de esta gala de premios de danza tradicional en Vizcaya. Desde Deia queremos agradeceros vuestra presencia esta noche, en la que celebramos un año más la riqueza de nuestras tradiciones y el talento de quienes las mantienen vivas. Hace ya 9 años que iniciamos este camino, con la intención de dar visibilidad y reconocimiento a la danza tradicional vasca, ese patrimonio inmaterial que une generaciones y pueblos y que refleja nuestra identidad, nuestra historia y nuestro orgullo. Dantza tradizioa da, baina ez da iragana bakarrik. Oraina eta etorkizuna duzu esku artean, eta horri indarra eman behar diogu. Eskerrik asko bihotz-bihotzez eta gozatu ekitaldiaz. Eskerrik asko, Ibon, eta BBK ere lehen aipatu dugu, dudagabe, dantzarion, Bizkaiko dantzarion bidelagun haundia. Horregaitik, Fundazioko Kultur Arduraduna bertan dugu gure artean, eta hitzartera gonbidatu gura dugu, Koldo Bilbao, txaloera berarentzat. Arrastion, Jon, gobernuko kide, diputazio, Bilboko udal, Deiako lagun, eta dantzarien biltzarreko, elkarteko guztioi. Arratsaldeon, eta eskerrik asko, etorri zareten beste guztioi ere. Beste urte batez, eta 9. edizioa da, Bizkaiko dantzarien biltzarrak eta Deia egunkariak gure BBKaren babes honekin, ekitaldi hau antolatzen dugula. Gaurkoan eskerrak emateko batu gara, Euskalduna jauregian, dantzari, musikari, irakasle eta itzalean lanean aritzen diren 100 lagunei zor diogu gure dantzak gaur egun bizirik iraun izana. Eta batez ere, eta Ibonek besan dau, biharko egunean ere arnaz biziz segiduko duzuela. Desde BBK nos hace mucha ilusión sumarnos a este reconocimiento. Un reconocimiento, un homenaje que además es sincero, porque parece un papel pequeño el que tenéis, pero si lo pensáis sinceramente tenéis una contribución brutal a que la danza tradicional siga evolucionando y siga llenando nuestras plazas. Y hoy celebramos esa identidad, nuestras raíces, así como la riqueza cultural que representa la danza tradicional vasca. Y este año es un claro reflejo de la influencia de la transmisión cultural a través de nuestra danza. Y por supuesto, porque hacéis un trabajo para que nuestra expresión cultural más auténtica siga llenando nuestras calles y nuestras plazas. Y creemos además que la cultura tiene el poder de cohesionarnos como sociedad y pocas manifestaciones lo hacen con tanta fuerza. Por eso, desde BBK reafirmamos nuestro compromiso con este tipo de iniciativas que refuerzan el orgullo de lo que somos y de lo que compartimos. Eskerrak emoteko batu gara,
dantzarien jai honetan, ze badakigu dantzariok jaiaz disfrutatzen badakizuela, eskerrak emoteko jente asko eta askori. Bolondrez eta kultura dentzaren militante askoren lanik espalego, transmisiorik eta ikasketarik elegoke. Baina eskertu gurako neukez baita, dantzatzera animatu zaituzten horiek guztiak. Askotan gurasoak, lagunak, aiton amonak, eta baita inguruan izan ditugun pertsona asko. Etxe askotan argi izan zutelako gure kulturak etorkizuna izan dezan norberak ere zerbait egin behar duela. Eta azkenik dantzari hori, zuoi, asteburuetan lagunen farren erritmoa jarraitzerik ez duzuen hori, gero badakit beste batzuk behitzen dozu ezela, edota etzera entzeguen ostean berandu heltzen zareten guzti hori. Eskerrak benetan. Eta amaitzeko, zornotzarra izan da, Jose Maria Agirre goraipatu gurako neuke. Orain, hilabete bat itxi egin deusku. Erreferente bat izan da herrigintzan eta dantza munduan. Zenbat eta zenbatek jaso genduzan haren zapatilekoak. Baina hor egon da beti, Udabarri dantza taldeari laguntzen eta transmisioan lana egiten. Beraz, neure izenean eta BBKren izenean, zorionak, sarituak izango zareten guzti hori, zuen lana ezinbestekoa da, kultura belaunaldi transmititu gura badugu. Eskerrik asko. Mila esker, Koldo, eta BBKari ere bai. Tira, eta orain berriz aurkezpen handirik behar ez duen lagun bat aurkeztu behar dizuegu. Gaurko gure beste anfitrioetariko bat, Bizkaiko dantzarien biltzarreko, zelan, nola esaten da holakoetan, presidente txit gorena edo... golfean bikaina da, Jose Mario Oyarzabal. Txaloeroa berarentzat. Bueno, lehenengotan eskerrik asko etortzeagaitik. Eta, bueno, hasiko naz, orain 9 urte deiagaz batera pentsatu gindun dantza tradizionala aurrera darodien pertsona eta taldeen lana zelan eskertu eta aintzekotzat hartzeko bide bat aurkitu behar gindula. Eta honela sortu zen eskerronak. Edizionetan izendatu doguz 60 urteko Bizkaiko taldeak, musika talde bat, persona baten lana, talte autoktono bat, Euskal Dantzarien biltzarreko lehendakaria oia, gazteen dantza topaketa, iparraldeko talde bat, 80 urtekoa, eta gazte mundu, dantzari gazteari bere lanagaitik diasporan. Eta horregaz, hortik kanpotik etorri ziren diasporakaz kursiloatara, egin ginduen kursiloak, eta esan behutzut, Bizkaian 3 monitor kursilo honein arduradunek, June, Imanol eta Eneko, euren hitzak, ez diren ideak, eureri eskatu gindun, zer ikusi horien holan, eta, bueno, ni pentsetan dut oso importantea dela. Diasporako neskak eta mutilekaz ensaioetan eukigendun aukera. Euren adostasuna, ideak, helburuak eta ikusi gendun zelan nagusitzen doazela, ilusioz beteta. Lan gogorra, detaileak ikasten, pausos pauso. Esperientzia hau ez da bakarrik teknika izan, movimentu bakoitzean dagoen sentimentua, errespetua ikasi nahia berezi izan da. Hemendik 5.000 kilometrotan gure kultura, dantza, musika posible egitea, mantentzea desafio bat dala esango ginduke. Dantzaz gain topaketa hau nahi eta urrun egon
Euskaldun bihotzan taupadak munduko toki guztietan jotzen dabela, ez dago dudarik. Eroan ekarriko historiak indartu, adostasuna adierazi. Hemen eta han, erakargarria egitea gure etorkizuna Euskaldun dantzari izatea, eta Bizkaiko Bilbo energiz eta sentimentos betetzeagaitik, eskerrik asko etortzeagaitik. Honek, esate horien monitorrak, eure konklusioak. Egi esateko guretzat esperientzia oso polita izinde, eurek behar horien asko, baina beste alde batetik guri emoskun guk kursiloak erakutzen gindun dantza, baina eurek emoskun beste animo bat geuzek egiteko. Bueno, en esta edición lo que queremos es reconocer, habéis hecho muy bonitas palabras por delante Ivonne y Koldo, y es verdad, el trabajo de los grupos de más de 60 años o 60 años, una banda musical que me parece que es importante, porque yo por lo menos cada vez que les veo, no solo veo que tocan notas, las notas del chistu, pero lo que les veo es que me llegan, como las danzas, a todos estos al corazón. Aparte de que lo hacen bien, pues lo importante es lo que están haciendo. El grupo autóctono, que bueno, nos conocemos de muchos años y todo el trabajo que desarrollan no se puede pagar con nada. Es presidente de Euskal Dantzarin Biltzarra, Joseba, hemos vivido juntos muchas experiencias y bueno, pues el trabajo también creemos que hay que agradecerlo. De Iparralde, el grupo Begiraleak nos ha venido con, pues bueno, pues tiene 90 años, seguramente tendrá alguno más porque antes habría, pero bueno, contabilizaos 90 y Gastemundu. La verdad es que a mí me llena de orgullo el poder estar todos aquí. Como han dicho Koldo y Ivonne, la verdad es que no se puede entender la cultura sin la danza y sin la música. No se puede entender. Lo más importante de un país es que con esas cosas como parecen poco importantes a algunos, pero son tan importantes como nuestra propia identidad. Y bueno, quiero agradeceros aquí todos los que estáis, los que hacéis el esfuerzo de haber venido. Sabemos que muchos grupos pues les ha pillado un poco a desmano porque vacaciones y todas estas cosas, pero bueno, la verdad es que os agradecemos y queremos, además, estamos, no solo yo, sino toda la Junta de Bizkaiko Dantzarin Biltzarra, muy orgullosos de poder ayudar, poder poner un granito de arena en todo esto. Hay una persona también que ha hecho mucho trabajo en lo que se refiere a las danzas, que es una persona que ha luchado mucho. Seguramente no entenderíamos esta danza hasta dónde ha llegado. Una danza que tiene más de 400 años. En la Nestosa se baila algo que es importante, que es bonito, pero que es lo que lleva por detrás. Y no quiero enrollarme más. Lo que sí quiero hacer, sí quiero tener muy en valor y sí os pediría un aplauso para una persona, una no, dos personas, que han estado siempre con nosotros, que siempre nos han ayudado y que probablemente ni en Vizcaya se entendería la danza así, ni probablemente en Euskal Herria. Y es Iñaki Irigoyen y Maribí, que siempre ha estado a su lado. Bueno, eta honegaz, Jon, zure beharra, ez dakit non dauen,
baina zure beharra segiduko deu eta hazin behaku danagaz. Bale, eskerrik asko eta betira arte. Kontu txobi. Lehenengo eta behin, ni konfunduten nengoan. Jose Mario Oyarzabal bat golfean ibiltzen zen, eta zuzinan ez da, la txaketa berde. Ez, hau gure Oyarzabal da, dudabarik, bromatan esan dut, Eta beste bat, gidoian ala esan da zegoen, oin beste piezatxo marabilloso bat entzun behar gendula, ni irten aurretik, gaitero batzuekin, baina ez dakit, zerbait gertatu da, non zagozi, Tokaio. Zuekaz, Jon Gaminde, Virginia González, eta Asier Bilbao, txalo bero bat. Hortxe ba, Bizkaiko 3 gaitero zoragarri, eskerrik asko. Bueno, eta txarto esalan esaten da hori, txarto esandakoak barkatu eta ondo esandakoak kontuan hartu, edo antzeko zerbait, orain bai, hasiko gara, pitintxo bat jaigiroan, hasiko gara ba, sari banaketarekin. Goazen ba, lehenengo sariarekin. Gazteek Euskal Dantzan parte hartzea ezinbestekoa da gure ondarearen transmisiorako. Horregatik, balio handikoa da gazte mundu. Eta lehen gure lehendakaria, gure presidenteak aurreratu ditu sari guztiak, spoiler ikaragarria egin duzu. Jose Mari? Irten zune behozu, aurkeztuko zu nirekin. Ez, gero, oraintxe joko zara. Baina guazen, gure lehendakariak aipatutako guztiak guazen banan, bere lekua, bakoitzari bere lekua ematera ondo ikusten baduzue. Horregaitik, esaten nuen moduan, balio handikoa da gazte mundu bezalako ekimenak sortzean. Non gazteek dantza tradizionala bizitzeko eta elkarrekin partekatzeko aukera duten. Gaur, gazte mundu ekimenari esker ona adierazi nahi diogu. Belaunaldi berriei euskal dantzarekiko grina pizten laguntzagaitik eta dantzaren bidez, dudagabe, komunitatea eraikitzen jarraitzagaitik. Aurrera bideoa. Cayo, soy Manuel, tuve la oportunidad de participar del Gaztemundo 2024 junto a Euskal Dantzari Biltzarra, que realmente nos hicieron sentir como en casa y disfrutamos cada momento que pasamos. Este premio lo tienen gracias a todo el esfuerzo, dedicación y compromiso que hacen cada uno de los integrantes que se encuentran en Euskal Dantzari Biltzarra. Y por todo el amor incondicional que entregan. Sinceramente estoy muy agradecido de haber participado y me siento muy feliz de haberme sentido como en casa. Bueno, les mando un saludo enorme por Euskal Herria. Agur. Eta saria emateko, Jose Mario Oyarzabal bera datorla mesedez, Bizkaiko Dantzarien Biltzarraren ordezkari, eta saria jasotzeko datorrela gure artera Ziortza Olano Gazte Munduko zuzendaria. Aurrera, txalo ero bat Ziortza entzatene, hemen txedugu.
Hartu holtzaren erdia, argazkirako, hori. Guazen protokoloa, ondo egitera, hortxe ba. Hortxe ba, Bizkaiko dantzarien biltzarraren eskutik, Ziortza Olano, eskerrik asko presidente jauna, Ziortza, zu ezara eskapatuko, eta jakin dezatela bertara igoko diren guztiek ere, nire biktima izango direla. Joan pentsatzen, IBEX 35-aren inguruan eta Euriborraren inguruan ze iritzi daukaten. Bai, galdera kortik joan berdialako, Ziortza, azterketa, pregunta de examen, total. Bueno, konta iguzu, norri izan da, bertan entzun duguna, eta zer da hain ondo ezagutzen ez duena entzatzuen ekimena, Gaztemundu? Bueno, Gaztemundu hasi izan 96-en. Orduan, 25 urte pasa diez. Endoguz, 15 edizio. Eta edizio horrek, jungara aldatuten, gitzik-gitzike, bertoko agentiekaz eta diasporako pertsonakaz, bai? Eta, bueno, gitzik-gitzike, pasan urteko izen zen dantzari zena, baina aurton be bai, instrumento tradizionalera eta erako etorriko diez, azaro abenduen bitartien, bai? Eta, klaro, hau, eske dantzak, danok esaten dabie, motore bat dala. Euskal kulturaren motore bat. Eta lotzen gaitzuen gauza importante bat. Egize da, geu herri moduen, izen garela herri bat, ez da, kanpora jun bi herri zen garala, ez da? Baina gaur egun, kanpoen bizi gara. Euskadi globala da. Eta orduen aprobetxan behar duguz, geure ingrediente dana, geure nortasune bultzatuteko. Bueno, ez dakitz badauen nortasun bat, dauz nortasun asko, identidade mota asko, bezarkatu behar duguzenak, ze azkenien aurrera jo bidu, protagonistak izen bigara, jarraitu bidugu aldatzen, eta era indartsu baten gure diaspora aprobetxatuz, eta geure identidadie, hone gauzak sustatuten, ez? Eta bertan ikusi duguna izan da horietariko adibidetariko bat, ez da? Nik gogoratzen dut orain dela oso gutxi, eta kontatu behar dizut ere, Gaztemunduren inguruan hitz egiten dudan bakoitzen ere, gogoratzen dut orain dela gutxi elkarrizketatu behar izan nuen Uruguaiko emakume bat, Andrea Bella da bera, gaur egun Zornotzan bizi dana, por cierto, Koldoren herrikide da gaur egun, orain dela urtetxo 2 etorri zan Euskal Herrira bizitzera, eta berak Uruguaien aurretik Euskal Herriarekin eta Euskal kulturarekin eta hizkuntzarekin berarekin inongo kontakturik izan gabe, Euskal Herria bera, horren berri, gure berri izan zuen, Uruguaiko Euskaletxean dantzaren bitartez. Eta berak esan zuen, Kontxo, ke bailes más bonitos, ke kultura, ke musika más bonita. Eta dantzaren bitartez gerturatu zen. Gaur egun, hau bizi da euneko unean. Begira, zelakoak diren kontuak eta dantza ze importante den mundu zabalean ere, ez bakarrik gure folklorera, gure tradiziora, baizik eta gure herrira eta gure hizkuntzara gerturatzeko. Horregaitik Ziortza. Zeuri eta talde osoari eskerrik asko egiten duzuen lan esker. Eta esanen bierdot gainera neube dantzari nazela eta txistulari bebai. Bueno, ja jubilatan hau apurtxu bet, baina jarraitzen dut batzutan, bebai... Profesionalak hor dauz? Bai, profesionalak horti dauz. Ziortza, zutan igara txistularriak. Hori esaten duzti, bai. Gehiago. Baina gure larritasunan posik bizigara. Bai. Ziortza Olano, eskerrik asko eta zoriona, Gaztemunduri! Bigarren saria Barriz eta Oiarzabalek ere aurreratu digu, Bizkaiko talde autoktonoari eman gura dutzagu, edo horietariko bati. Euskal dantzak herri bakoitzean nortasun propioa hartzen du, tokian tokiko nortasuna hartzen du. Eta talde autoktonoak dira, askotan horren erakusgarririk argiena. Belaunaldiz belaunaldi euren herriko dantzak zaindu, transmititu eta arro erakusten dituztenak herriko plazatik gainontzeko mundu zabalera. Horregatik, gaurkoan Ijorretako Mikel Deuna taldea saritu gura dugu. Bizkaiko talde autoktonen artean egiten duen lanagaitik eta gure kultur ondarea bizirik mantentzen laguntzaitik. Ikusi bidea. Guk dakiguna da Ijorretako udaletxeko papel zaharretan 16. mendetik agertzen direla idatziak, nun udalak, korporazioak ordaintzen dizkien dantzariei, bai alde batetik erramintak egiteko fakturak
eta bestetik jaietan dantzan egitearren diru bat ematen zitzaiela. Gaur egun daukagun egitura edo dantzataldearen egitura hau gutxi gora bera esan dezakegu 60. hamarkadan sortua dela edo egin zirela estatutuak eta legalizatzeko behar ziren papelak, ez? Bai, gure dantzataldeak dukin aldauen lan erronka nagusiena da jatorriz jaso dugu zen dantza horrek mantentzia eta hurrengoi be erakustea, ez da? Orduen pizkat erronka horretan, gehioak beste erronka batzuk, ez? Dela, gaur egun be gizarteak be aldaketa bat egon dauela, ez? Adibidez, feminismoan eta parekidetasunan. Orduen hori be implementatu dugu gure dantzataldean eta gure dantzetan. Lehen gizonezkoek bakarrik hartzen zabidezan eremuek be gaur egun emakumezkoek behatzen dugu eta holan tradizioa mantendu, baina parekidetasunagaz uztartute dantzak jarraitzen dugu ikasten eta erakusten. Saria emoteko BBKaren ordezkari datorrela mesedez berriz Oholtzara Koldo Bilbao, eta saria jasotzeko Miren Txabarri datorrela Mikel Deuna dantza taldeko kidea. Aurrera biei, hementxe dator. Hortxe Isorretako alkate izan ziteken perfectamente, Miren Txabarri Koldo Bilbaoren eskutik, hortxe Bizkaiko talde autoktonari saria jasotzen. Zorionak! Miren, aspaldiko. Zelan zagoz? Ondo? Zu, kontaiztezu. Normalan nik Miren egaz ez dut Oholtzatan eta holako lekuetan koinziditzen, baina esaiztezu, inoiz ez dut holako galdera inseriorik egin. Aberre. Zer da zeuentzako, Isorretarrentzako eta berezikit jantzataldean zabizionentzako, zer dakar dantzatalde bat eusteak eta bizirik mantentzeak zeuen herrian? Itxelesko gauza handize eta pausik egoteko moduen, ze hainbeste da urtiek, eta jarraitzen dabe, jarraituko dabe, eta hori, pausa handize. Olako sariek bemoten dabe, ez da, auspoa, indarra, beharrean jarraitzeko, lanean jarraitzeko? Bai, jarraituko. Bueno, miren... Josten espaino espadabe, jarraituko. Hori be importantea da, josin da, eta arropak eta hain elegante joango litik ez eure gaitik bada. Ene badatxue. Duda barik, lan hori be importantea da. Dantzari dantzarako igual ja ez gauz, Makina bat urtien enio, baina ja oinez. Bai, baina ja belaunek eta... Oina ez, urte pilo bat ekiaz. Bueno, baina beste belaunaldi batzuk, eta hortxe dago transmisioa, beste belaunaldi batzuk badatoz, eta dantzari jantzako, Isorretan zozer ezagutzen badabe beste euskaren gauza euskaren artean, jantzari jantza dalako. Jarraitu ingo. Guazen taldeko gu baino gazteagoak direnak ikustera. Miren Txabarri eta Mikel Deuna jantza taldea. Txalo oro bat. Eskerrik asko. Eta dagoeneko gure gudariak badauzkagu prest, datozela Mikel Deunako dantzariak eurek dantzari dantzaren agintariena eta sortzinango egiteko. Aurrera!
Isorretako Mikel Deunda, dantza taldea. Hori da, sasoia hori. Ja. Bueno, eta ederra da ikustea hainbeste eta hainbeste urtetako, 100 urtetako dantza batek belaunaldi berrietara eta garai berrietara egokitzen nola jakin duen ikustea. Benetan zoragarria. Eta goazen lagunok ondo ikusten baduzuen gaurko iluntzeko 3. sariarekin. Euskal dantza tradizionalaren alde 60 urte baino gehiagotan egindako lanari esker, sari bat jasoko dute dantza talde honek, batek baino gehiago. Euskal dantza ez da egun bateko kontua. Jakin ondo badakizu ezuek ere. Urteak, hamarkadak eta kasu honetan 6 hamarkada baino gehiago daramatzate, gure dantza tradizionala bizirik mantentzen. Eta berriro diogu belaunaldiz belaunaldi transmititzen eta herrietako jai, ospakizun eta kaleetan gure nortasuna eta kultura zabaltzen. 60 urte baino gehiagoko ibilbide oparoa dute ondorengo dantza taldeek eta gaurkoan beraien ekarpena aitortu eta saritu nahi dugu. Eskerron eta miresmen osoz agertokira konbidatu nahi ditugu, baina horren aurretik ezagutu ditzagun talde guztiak ondoko bideoan. Surge por la iniciativa del cura de la parroquia y habla con un par de chicos que sabían bailar de antes, del grupo de Acción Católica de antes, y empiezan a formar un grupo para que la juventud del pueblo empiece a bailar y empiece a aprender los bailes de Euskal Dantza. Erronkatariko bat da taldeak jarraitzea herri honetan izaten erreferentziasko aisialdirako espazioa umeentzat eta gazteentzat. Pues mira, Laura Barri nació en 1965, evidentemente por eso es nuestro 60 aniversario, y los objetivos, bueno, en principio la asociación nació en una noche de Santa Águeda, en el que pues, se quedó para cantar, la gente del barrio quedó para cantar, y después de cantar, pues no sé, a alguien se le ocurrió la idea de hacer una asociación. Los fines, pues en principio, pues promover todo aquello que tenga que ver con la cultura vasca. Ibailorak dantza taldea 1965 urtean sortu zen, hemen Zaian, eta bere helburua batez ere zen euskal kultura eta euskal dantzak Zaiako herrian transmititzea eta herriari erakustea batez ere. Bueno, Ibai arte sortu zen orain dela 60 urte, euskal dantzak eta euskal kultura transmititzeko eta bultzatzeko asmoz. Diktadura garaian sortu egin zen, eta dakigunagatik gerra baino lehen bazegoen dantza talde bat, baina desagertu egin zen. Al final, pues son muchos años aquí, muchas horas las que dedicas, pues, con todas las cosas que van surgiendo en el día a día, como decía Igor, y al final cada día cuesta más a veces también encontrar y atraer a nuevas generaciones. Bueno, pues el grupo de danzas de Gazteberri y Supe se fundó en el 1965 y lo que comentábamos en la entrevista de esta semana, más que nada era para defender la cultura vasca y defender ante la dictadura pues, nuestras tradiciones de aquí del País Vasco. Ikusten ari zarete, kuadrilla majoa gonbidatu behar dugu orain oholtzara, baina horretarako igo daitezela lehenengo oholtzara, Izaskun Jona eta Juan Minieto, Bizkaiko dantzarien biltzarraren ordezkari, datozela biak mesedez, sariak jasotzeko, orain tropel zoragarri polita datorrelako oholtzara. Hortxe ikusten ari garen dantza taldeen ordezkari, datozela zuen txaloen artean plazer baduzuen, Goialdetik, Erandiotik, Pili Altonaga, Goio Gredilla, Osane Oru Etxeberria eta Iker Elespurum. Portugaleteko Lorabarritik datorrela Roberto Cuesta mesedez. Ibailorak taldetik badatoz Ainhoa Kanpoi eta Daniel Linares txaloero bat eurentzat bai. Zorrotzatik, hemen ondotik, Ibai arte taldetik Nerea eta Loredi datoz txaloero bat eurentzat. Eta Sodupeko Gazteberri taldetik Ekaitz Alonso etorri da, txaloero berarentzat.
Nor dator? Eta ekaitzekin Eneritzere etorri da, saria jasotzera Sodupeko Gazteberri taldean izenan. Eta begira, ze guapa eta ze guapo da den ordenak. Izaskun eta Juanmi, Bizkaiko Dantzarien Biltzarreko ordezkari. Ez dakit argazkilariak esango digu, baina agian pixkatxo bat aurrerago etorri eskero hobeto, pitintxoa, ematen du bestela pantaiak jan egin behar zaituela eta hartu lekoa zuena da holtza eta. Bueno, gazen argazkia, ez dut argazkia izorratu nahi, ezer baino lehen. Begiratu aurrera, hori. Argazkilari, tú mandas, ¿eh? Yo soy un presentador dicharachero. Lo que tú digas. Danak tripa sartzen, Serio, Eskerrik asko, Izaskun eta Juanmi, Biltzarren izenean, eta zuek ez joan, a ver. Bueno, denek dutelako, eta noski, euren dantza taldeen ordezkari datoz, dantza talde bat, ez da bakarrik osatzen eta mantentzen 2-3 lagunekin, beraz talde osoaren ordezkari datoz. Ez da egit batek nork erantzun behar diran, ez diguzuegu denei galdera bat egingo, Gabonsarrak etxean pasatu gurako neuk ez eta, baina bakarrik jakiteko. Une batzuetan egongo da tartetxo bat, ja kosta egiten dela astero edo elkartzen zareten guzti oro ensaiatzen joatea, lokalera joatea, eta ez da bakarrik entxeatzea, bilerak egin, lehen mirenek ere esan digu, ez da, arropak konpondu, erosi, jantzi, josi, zerk motibatzen du aurrera jarraitzera? Zuek ere egin, zuen galdera, zuen barrura, Eta hain ruleta rusa. Beira, es que hemen justo zentroan jarri zarete eta tiro de cámara pilla genialak ezi. Bueno, zuek gazteak zarete, nondi jaso duzu zuek dantza taldearen grin hori eta gogo hori? Azkenean nik uste dut danok apur bat etzetik jasotzen dugula, azkenean gehienak etzean animatuta edo gurasoek esan da edo azten garala lagunak esan dabe bai, baina etzetik jasotzen dugu batez be, eta gero nik uste dut barruen zeuzer deko gure tradizioaz eta gure dantzakaz, eta azken finean horrek motibatu iten gaitu astero entzaiatzera, igual egunen baten nekatute zauz edo, baina beti dau zeuzer hor barruen mobiditen dutzula da, inozu, joan inbianaz, datorren aztean ez dakiz erdeko gu, edo hilebete barro ez dakiz erdeko gu, eta prestatu inbar dugu, eta perfecto urte inba dugu. Beti dau motivazio. Beti dau zeuzer. Bueno, aipatzen dozun hori, ez gure sustraia, gure dantzak eta gure tradizioa, gure sustraiak dira, ez da? Eta alabeharrez zuaitz bat bere sustraietara lotuta dagoen moduan, gu ere lotuta gago da, ez da? Eta nolabait esatarra horrek tiratu egiten dago, ez da? Zelan ikusten duzu gaur egun zuen dantza taldeen osasuna, hori beste kontua da. Eta honek bai ematen duela Gabonsarrak arte be aritzeko moduan. Ez dakit dantza sasoirik onenean dagoen, baina dudagabe, dantza talde tradizionalek egite duten lana eta daukaten erronka hor bizirik mantentzeko zoragarria da. Eta hori, zuetariko personita maravilloso esker egiten da. Bai, Holanda, bueno, osasuna, nik uste dut ez dagoela txarto, baina uste dut bere, ezin dugula bajatu, egon behar garela hor, bada espada. Bai, pistoia ez da jaitsi behar. Pistoia ezin dela bajatu. Baina gure dantza taldean bentsat, badagoz gazte asko, ez da baila nahi eguna igo, baina... Bueno, eta beste persona gazte bat igo da, zuen dantza taldean ordezkari. Baina lanean jarraitu behar da. Duda gabe. Eta sari hau da, zuen dantza taldeetan oroimen handiarekin eta mimo handiz gordetzea nahi duguna. Betez ere, indarra emateko, lanen jarraitzeko, beste 60 urte minimo. Minimo. Ibai Lorak, Ibai Arte, Lora Barri, Gazte Barri eta Goialde dantza taldeak. Zorionak! Eskerrik asko. Goazen laugarren sariarekin. Musika tradizionalen arloan egindako lanagaitik saritu gura dugu urrengo taldea. Euskal dantza ez litzatekelako ulertuko musikarik eta ondorioz musikaririk gabe. Eta gure musika tradizionalak badu, ez da, berezko soinua duen horrek ezinbesteko lekua du gure ondarean.
Hain zuzen ere, gaurko sari hau Euskal musika tradizionalaren alde egindako lanagaitik da. Belaunaldiz belaunaldi txistuaren doinua herritarrengana eramateagaitik. Eta gure kulturari eutsiz kaleetan eta ospakizunetan giro berezia sortzeagaitik. Ez dago herriko jairik, ez dago herriko plazarik non txistua ez dagoen. Baina, naiz eta ziurrenik pantalla irakurrita jakingo zuen, edo Iarzabalek esan dizkigunako gogoratuta, nortzuk dira hurrengo sarituak? Bazen bideotxoa ikustera. Aupa, egunon. A ver, referencias de tamborileros tenemos desde el siglo XV. Luego, a partir del siglo XVI, tenemos referencias, lo que son ya documentadas en los archivos. Aparecen como aparecían estos juglares en los archivos municipales y que formaban parte de lo que son las fiestas y en protocolos también. Pero ya más o menos, si vamos avanzando a lo largo de la historia, tenemos referencias en el siglo XVIII, como aparecen por oposición ya lo que es el chistularis, ¿no? Ya chistularis por oposición a formar parte de la villa de Bilbao, a Tokaro. Bueno, nik uste txistua bera bizirik egotea gaur egun mirari txiki bedala, bai, ez? Azkenean tradiziotik datorren instrumentu bat da, konservatoriotik bere bidea egin dau, eta guk iten dugune, itxigora bera da, lehendik idoiak azaldu dauen moduen dauzen egoten ziren lan desberdinak apurtxuet sendotu egin dugu gure bidean, ez? Bidebi jorratuten usteot doala gure txistu lana do aurrerantza, ez? Bata guk iten dugu alde batetik 3 lanetan egiten dugu lan kale jiratan, bai protokoloak egiten eta bai kontzertuak egiten. Orduen hori apurtxuet adekua uninde dozan aldugu edo guzukitu inde denpora berrietara, ez? Baina nortzuk dira eurek, hortxe Bilboko udal txistu banda eta horretarako saria emoteko datorrela mesedez Begoña de Ibarra Bizkaiko Foru Aldundiko kultura zuzendari nagusia eta saria jasotzeko datozela Bilboko udal txistu bandaren ordezkari Ana Madariaga eta Gorka Zabaleta. Txalo ero eta eurentzat. Hortxe Ana eta Gorka, Gorka eta Ana, Bilboko udalaren txistulari, bandaren ordezkari, Begoña de Ibarra, Bizkaiko Foru Aldundiaren ordezkari, berak emandako eskerron sari honetan. Musika tradizionalen arloan egindako lanagaitik. Biba zuek, txola bau zuentzat. Eta nire mendik txak sartuko naz. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Gorka, zer da zuentzako sari hau jasotzea? Bai, hemen aipatu da azkenan egia eta horrelako kulturaren transmisioan lanean ari garena lan asko dagoela egiteko, eta hemen dagoen jentea badaki, lan asko suposatzen du, energia asko, zaila asko, bilera asko, eta eskertzen da kontutan hartzea lana, eta ematen du auzpoa, eta ematen du indarra lanean horrela jarraitzeko. Bai, eta gustatuko litzaideke ze, azkenean saria guk hartu dugu, baino gau da mendeetako jende gizon emakume asko egin dute lana, eta gustatuko litzaiguke eskertzea berei, bai publikoaren artean daude Tomas Agazibar eta Mikel Bilbao, baita ere orain dela gutxi arte zuzendari izan zen Garikoitz Mendizabal, eta nola ez taldeko kideak, ez gustatuko litzaideke berei gabe eta berein indarra eta kemena gabe, ez zelako posible izango. Duda gabe, gaur hona asko igoko zarete, lagun asko igoko zarete, baina denak zuen talde handien ordezkari. Hala ere, Gorka, bien, ondo, oso ondo. Gure lanaren saria eta, baina, jake hemen zaudeten, txiko, zakit, instrumenturik ez duzu ekarri, baina jake hemen zaudeten piezatxo pare bat igual. Hombre, ni bakarrik ez nahi txistulari banda, ez dakit prest dauden Xabi, Inpeio, Asier eta Idoiak nahi baldin badute, animatzen badira, zerbait jotzena? Hauek ez dut askorik behar, konbentzitzeko, ez dut askorik behar. Bueno, Ana eta Gorka, eskerrik asko, eta zorionak, eta hortxe ikusten ari gara, Bilboko udal txistulari banda, ez dago ekitaldi instituzionalik, noski, baina instituzionaletatik harago ere, ez dago ekitaldirik non txistulariak ez dauden, eta kasu honetan, batzutan ikuste ditugu, txistulari banda, ni ohituta nago entzat ekitaldi instituzionaletan, super elegante trajearekin jantzita eta uniformearekin, baina gaur, en plan hawaiano etorri dira,
Baina, gaurko sari banaketak hala merezi du, gaur jaieguna delako guretzako, eta beraz, placer bauzue, begira zet doktore etorri diren irribarretxu, hortxe bombetea danbolina eta dena tensatu afinatu, eta zuekin, gozatzeko pres gaude, Bilboko udal txistulari bandarekin. Aurrera! Hortxoa Bilboko udal txistulari banda. Benetan, txistulari garen ontzat, edo horretan sinistuta gauden ontzat, plazerra da, benetan txistulariak horrela entzutea. Eta txistulari ez ari garenean, taldeaz edo bandaz orokorrean ari gara, baina aipamena eginda noski, txistulariari berari lehenengo ahotsa, bigarren ahotsa, baina baita silboteari, baita atabalari edo tamorreruari, konjunto osoa da benetan gure entzumenen gozamenareko osatzen dutena. Bagoaz ba, 5. sariarekin. Eta esaten ari gara, tradizioak berez, ez direla mantentzen, ez dute berez irauten tradizioek. Pertsonen konpromisoa, lana eta maitasuna behar dute bizirik irauteko. Eta gaur, oholtza hau izaten ari da horren lekuko. Baina beste adibide garbi bat eman gura dizuegu. Eta horixe da, Jose Manuel Irastorza. Euskal dantza tradizionalarekin eta folklorearekin erakutsi duen dedikazio eta konpromiso erabatekoa saritu eta eskertu nahi dugu gaur orain hemen. Eta bereziki Jose Manuel Irastorza bera aipatuta Lanestosako dantza de beraz zahar berritu eta mantentzeko egindako lanagaitik. Entzun bera.
Bueno, más que investigación. Yo he nacido tenido la suerte de nacer en una villa que tiene una danza propia, que son muy pocas las de Vizcaya que pueden decir eso. Entonces, al nacer en un pueblo que desde pequeñito, desde que has nacido, has visto tu danza, pues ya yo creo que la llevamos todos dentro un poquitín del corazón. Entonces, surge la idea que a los 15 años, por un imprevisto de algún danzante que no pudo danzar mayores, porque en aquella época danzaban mayores, pues bueno, me avisaron, pero así, de repente, oye, bueno, pues yo, vamos, como loco, buscando pantalones por la gente del pueblo y me vestí volando y había que danzar. Entonces, desde aquello, pues ya en mi vida, no mi vida ha sido dedicada a la danza, pero la danza ha sido una parte de mi vida, eso sí ha sido. Entonces, he danzado muchos años, calculo que unos... Estoy pensando estos días, para contar los 18 o 20 años, ahí anda, estuve danzando el día de la fiesta, en agosto, en las nieves de la Nestosa. Y después, pues bueno, ahí surge quizá de esa investigación que tú dices, que no es investigación en sí, no es más bien dedicación. Cuando dejé de danzar, me dediqué, vamos a decir, a preparar a los chavales pequeñitos de la Nestosa, enseñándoles la danza, creando un grupo de chavales para que la danza tuviese una continuidad y un futuro, porque, vamos, habíamos pasado unos añitos que peligrosos. Bera saritzeko datorrela Bizkaiko dantzarien biltzarraren ordezkari Juan Martínez, mesedez, hementxe dator, eta zelan ez, saria jasotzeko, Jose Manuel Irastorza, bera, txalo oro aterarentzat. Hortxe Bizkaiko dantzarien biltzarraren ordezkari Juan Martínez, Jose Manuel Irastorzari, bere dedikazio eta konpromisoaitik egindako lan guztiaitik saria jasotzen. Zorionak! Bueno, José Manuel. Muy buenas. Hablabas sobre la dedicación, ¿no? Hablabas también, en el vídeo te escuchábamos decir que no sabes si la danza es tu vida es la danza, o sí, por lo menos algo que ha ocupado muchas horas y que ocupa muchas horitas, ¿verdad? No, es continuo, es como decir... Pues, ¿desde la humildad? ¿No te acuerdas de tu pueblo? Pues sí, siempre me acuerdo de mi pueblo, pues de la danza también, va todo unido. Somos un pueblo que lo llevamos dentro, eso lo llevamos dentro, no yo, todos los del pueblo. Fíjate si lo llevamos dentro, cuéntame, que hoy para venir a este acto ha venido hasta la alcaldesa de la Nestosa. No me creo. Sí. O sea, eso significa... ¿Nos puedes decir quién es? ¿Dónde está? Es que no tengo Wikipedia a mano. ¿Cómo está? Por esta zona está... A ver, no alcanza. Ahí va. Bueno, ongi etorri, ¿eh? ¿Cómo se llama? Belén. Bueno, Belén. ¿Cómo se suele decir lo de gracias por venir? Eso significa lo arraigada que está la danza del pueblo y en todos los sitios. O sea, es que es innato, es innato. Los chavales ya nacen con ello. Yo, José Manuel, y aprovechando que está la alcaldesa de la Nestosa aquí también, yo os quiero hacer, y ya en serio, que parece, me tomáis todo en bromas, jolín. No. Yo os quiero hacer una pregunta, y esto lo digo muy en serio. Quiero decir, ¿qué tiene que ser un orgullo, verdad? ¿O qué supone para vosotras y vosotros el ver representado mediante las danzas, verdad? Ver representado la Nestosa en muchísimos sitios, no solo con grupos de danzaris del propio municipio, sino de ver bailes de la Nestosa en muchísimos grupos de danza de toda Euskal Herria, ¿verdad? Yo siempre he dicho que nuestra danza es el mayor patrimonio cultural que tenemos en la villa, desde luego. Entonces, creo que lo hemos sabido aprovechar y hoy día yo estoy convencido que mucha gente que conoce la Nestosa la conoce por la danza. Entonces, yo lo que sí quería decir una cosa, que es que este regalito yo se lo quiero dedicar a los verdaderos que se lo merecen. Y los verdaderos que lo merecen han sido todos los danzantes nestosanos que han mantenido esta danza durante más de 400 años viva. Casi nada. Casi nada. Yo pensaba que esos 400 años los llevaba él. Yo pensaba que José Manuel los 400 años manteniéndolo. Espero llegar a ellos todavía. Hombre, me quedan unos pocos. Tú fácil, con la energía y marcha que tienes. Todavía fácil, sí. Bueno, no sé si la alcaldesa corrobora las palabras de José Manuel Irastorza. Asienta con la cabeza que sí. Pues eskerrik asko, gracias por venir a Bilbo a recoger este premio, José Manuel. Y
lo dicho, 400 años ha durado el baile. Gozamos de una salud maravillosa en este momento la danza y podemos seguir otros 400. 400 más. Dentro de 400, un año, nos volvemos a ver aquí. Nos volvemos, ¿De acuerdo? de acuerdo. José Manuel Estarza, zorionak. Bueno, hortxe, batzuek entzun dugu Irastorza jauna, batzuek dantzak mantendu, berreskuratu, ikertu egiten dituzte, eta beste batzuek aldiz, beste batzuek josi ere, josi egite dituzte erropak, eta beste batzuek dantza irakasten dute. Eta badaude gainera baita ere, dantza mundua antolatu, babestu, eta etorkizunera begira lan egiten dutenak ere, ezta? Hortxe, guk eta zuek dantzan egin alizateko atzetik produkzio lan bat, edo antolakuntza lan bat ere badagoelako. Eta horregaitik izen bat aipatu behar dizuegu gaur. Joseba Altube, Euskal Dantzarien Biltzarreko lehendakari ohia. Horietariko bat da, bera, dena eman duela eta kriston lana egin duena, ikusten ez den hori, gaur oraindik plazetan dantzan egin alizan dezagun. Euskal Herriko dantza tradizionalaren alde urte luzez egindako lan nekaezina eskertu nahi diogu gaur berari. Baina aurrera bideoa lehenago. Bueno, pues Euskal Dantzarien Biltzarra surge a primeros de la segunda parte del siglo XX con el objetivo de unificar a todos los dancharis y grupos de danza de Euskal Herria. No unificar, sino más bien ser un punto de encuentro para todos los grupos de danza y dancharis de danza tradicional de Euskal Herria. Bueno, pues en un primer momento, en ese momento de ilusión de todos los grupos que se querían unir, el primer reto era estar en contacto y tener un punto de encuentro. Por eso que lo primero que se hizo fue organizar actividades tipo Aldantzari Eguna, que es una jornada, es la mayor jornada de danza tradicional que se celebra en Euskal Herria desde entonces y hasta ahora. Y ahí empezaron los grupos a entrar en contacto, a conocerse, a relacionarse, a hacer intercambio de información, de prácticas, de nuevas danzas, enseñándose unos a otros y creando esa red cultural que ahora es Euskal Dantzarien Biltzarra. Bada, Joseba Altube saritzeko, datorla mesedez Ibon Mujika, Deiaren eta Editorial Iparragirreren ordezkari, eta saria jasotzeko, nor Joseba Altube Basterretxa bera, txalora bera entzat. Hortxe argazki baterako dugu, egin irribarre. Eskerrik asko, Ibon. Joseba, arratsaldeon. Bueno, has trabajado muchísimos años para fortalecer y dar proyección a la danza tradicional, a la danza tradicional. Cuéntanos, ya desde otro punto de vista, ¿cuáles dirías, pregunta de examen esta también, ¿cuáles dirías que son los retos que tiene nuestro mundo danzari? Pues en este momento fenomenal. En este momento, a pesar de que el mundo de la danza tradicional y Euskal Dantzarien Biltzarra, que como hemos dicho antes es la mayor red cultural de Euskal Herria, sin ninguna duda, tiene una salud razonablemente buena, yo creo que uno de los retos es pues, mantenerla y ampliar más. ¿Por qué? Porque la sociedad cambia, la danza tradicional es un reflejo directo de esta sociedad y como sabemos todos, pues los compromisos en la sociedad en estos momentos han pasado de ser antes, eran compromisos sólidos, ahora son compromisos líquidos y hay quien dice que los compromisos en estos momentos son incluso hasta gaseosos. Entonces, vamos a ver si en el mundo de la danza tradicional conseguimos que esos compromisos de la gente, de los miembros de los grupos de danza, etcétera, se mantengan, sean fuertes, porque eso es lo que mantendrá esa salud que a día de hoy mantenemos. Joseba,
Pues no sé si eres consciente de que este premio no es un premio cualquiera, ya que te lo dan en gran medida los que ahora están en el sitio donde estuviste tú durante muchos años. Eso hace que el premio sea todavía un poquito más especial, ¿verdad? Hombre, es muy emocionante recibir este premio y tener a este público y a esta gente, sentir ese calor, porque eso es un reconocimiento al trabajo hecho. Entiendo que se ha hecho un trabajo, se hizo con mucho cariño, se consiguieron sus resultados sin ninguna duda de cohesión, y de muchas otras cosas que tendríamos para otra tarde entera, pero se siente el cariño, se agradece y yo desde aquí darle ánimos a los que están ahora, desde luego, saben que pueden contar conmigo, desde luego, no es que me haya retirado totalmente, yo estoy ahí y para el que sea, totalmente de acuerdo para trabajar con ellos. Lo saben todos los que están ahí porque el que quiere me llama y yo nunca digo que no. Soy muy facilón para eso. No, ya consta en acta, de hecho, estas declaraciones de Joseba. Bueno, Joseba, eskerrik asko benetan egindako lanagatik, eta bereziki zorionak, hau sari hau zuretzako data, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei guztioi. Joseba Altube, eskerrik asko eta zorionak egindako lan guztiagatik. Dice que siente el calor del público. Normal, con el día que hace. Bueno, guazen zazpigarren sariarekin. Tradizioak bizirik iraun dezan, belaunaldi berriak ere parte hartu behar dute. Eta ona igo direnek, nik zarrik ez dut ikusi holtzan, baina ona igo direnek denek gehienek esperientziaren ahotik hitz egin digute. Eta eurek, zuek, bertara igo zaretenek ondotxo dakizue belaunaldi berriek ere parte hartzea ze importantea den gure munduan. Eta horretarako, ezinbestekoak dira gazteek parte hartzea eta gazteak batuko dituzten ekimenak sortzea eta bultzatzea. Eta posible bada, gainera, dantzara bera ekimen horren erdigunean jarriko dutena bada, are hobeto izango da. Horregaitik gaur, gazte dantzen topaketa ekimenari aitortza egin nahi diogu. Gazteen arteko loturak sendotzeaz gain, euskal dantza tradizionalaren transmisioa eta etorkizuna bermatzen laguntzen duen egitasmoa. Nos dimos cuenta en Euskal Dantzari en Biltzarra de que en los grupos de danzas hay mucha gente mayor, hay muchos niños y niñas, pero la juventud se va. O sea, cuando llegan a una edad se marchan de los grupos de danzas porque no tienen tiempo, porque las danzas no les molan tanto, hay otras actividades que les atraen más y entonces teníamos un vacío que hacía peligrar el relevo generacional de los grupos de danzas. Que nuestra juventud se sienta orgullosa de bailar Euskal Dantzak, que lo puedan decir en todas partes, o sea, que sientan que las danzas son algo del día a día y no algo que aprenden cuando son pequeños y que luego vuelven a ellas cuando ya son adultos. Sabemos que la juventud que está igual no es mucha comparado con todos los que empiezan cuando son más chiquis, pero la juventud que está orgullosa, está ahí y sí, mira el futuro. Gazte dantzen topaketa saritzeko datorla gure artera Eusko Jaurlaritzaren izenean kultura sailburu orde Andoni Iturbe jauna, eta saria jasotzeko datorla gazteen dantza topaketaren ordezkari Erika Garzia, txaloro berarentzat ere. Hortxe kultura sailburu orde jauna Andoni Iturbe, Erika Garziari gazteen dantzen topaketako kideari saria emateko unean, hortxe argazkilaria hemen behan dago, horri ere begiratu, hori da, tanta kamara eta Jeseus. Eskerrik asko Iturbe jauna. Bueno, Erika, konta eguzu, nondik dator ekimena sortzeko ideia? Zelan sortu zen? Iniziatiba bera, gazteen dantzen topaketa. Iniziatiba, zerako galdera. Hombre, azterketakoa. Nunca he sido profesor y ahora quiero hacer de profesor. Bueno, bideoan esan dudana, horrela da, kalean dago, baina urte batzuk lehenago, nire zonaldean, bururatu zitzaidan zerbait egitea gazteekin. Ze
interkambio asko daukagu, osea, asko gaude zonaldeko dantzataldeak elkartzen gara dantzatzeko, baina beti txikitxoek. Gero ekitaldi handiak badaude, nagusiak doaz. Baina gazteek ez dute dantzatzen, gazteek ez daukate nora joan. Orduan zerbait bururatu zitzaidan hor. Gero, lanean hasi nintzenean, ideia hori pasatu nuen ara, komentatu nuen Jose Marirekin eta EDB-ko beste juntakideekin, eta ideia hona iruditu zitzaien, eta hemen gaude. Zenbat urte, por cierto, ekimenaren? Hau izango da, 3. Bihar izango da. Bihar? Bihar. Eta non dago tarta? Bihar berriz elkartuko gara hemen, Bihar seguran elkartuko gara. Bihar seguran, seguramente han elkartuko gara. Seguran. Erika, konta iguzu, noiz elkartzen zarete, bat-ematek interesa badu, zer egin behar du zuekin kontaktuan jartzeko? Deitu, bakarrik deitu. Deitu? Deitu eta kitxo. Gazten dantza topaketa dago, osea, 15-25 urte bitarteko gazteentzat da. Niretzat, bale. Bai, bihar joan nahi baduzu, Bai. agian ez dantzari moduan, baizik eta laguntzaile moduan. Bale, ja me está echando. Dantzari moduan ere, ez, bale. Antolatzaile moduan ere hori importantea delako. Por cierto, spoiler txikitxo bat, spoiler edo ja publizitatea, zer antolatu zuen bihar seguran, exactamente? Gazten dantzatu baketa. Hori bai, kontxo. Baina esan nahi dut, egitarau berezik dago? Poteo eta herri baskaria dago? Bai, klaro, poteoa beti dago. Bale. Lehenengoz, parte hartzen duten gaztek, osea, beraien artean ez dira ezagutzen. Orduan, ezagutu behar dira, taldekatzen ditugu, gero aurkezpena beraiek bideratzen dute, dantzatzen dugu, eta hausnarketak egiten ditugu. Ze importanteena da, jakitea ia zergatik ez dagoen belaunaldi erreleboa, eta importantea da bebai, beraiek esatea zer egin behar dugun gazteek erakartzeko, gazteek angeratzeko eta dantza taldetan, eta beraiek komunitatea sortzea gazteen inguruan. Ze gaur egun, dantza talde gehienak sortu zirenean, konpromisoa, Josebak esan duen bezala, ezberdina zen, solidoa zen. Orduan, dantzataldeak sortu zituztenak dantzataldetan daude gaur egun. Baina erreleboa eman behar diegu gazteei. Eta ematen diegu, baina ez dute hartzen. Gazteak eurek izan daitezela antolatzaile eta subjektu beraz. Hori da. Beraiek konturatu behar dira, importanteak direla, etorkizunerako eta gaur egunerako. Baina hori bihar seguran bizial izango duzuena. Kuñita publizitaria. Erika, eskerrik asko eta bihar seguran elkartuko gara. Eskerrik asko eta zorionak, txaloro berentzat. Hortxoa. Biharkoa gazten dantzen topaketaren 3. edizioa, bihar bertan. Tira eta guazen gaurko arratsaldeari amaiera ematera, iluntze honetako eta 9. hitzordu honetako 8. eta azken sariarekin. Lehen konturatuko zineten, gogoratuko zenuten, 60 urtetik gorako dantza taldeak aipatu ditugula eta omendu ditugula. Baina orain are zaharrako bat egin behar dugu, edo omendu behar dugu, gaurko ekitaldia amaitzeko. 80 urte ez direlako edo nora betetzen. Urte asko dantzari, herriari eta kulturari eskainitakoak. Eta Donibane Eloizuneko begiraleak taldeak ibilbide oparoa eta eredugarria egin du urte hauetan guztietan. Gaurkoan horregaitik euren 80 urteko ibilbidea saritu nahi dugu. Belaunaldi askoren lanari eta konpromisoari esker dantza bizirik mantendu dutelako Lapurdiko herri honetan zein Euskal Herri oso zabalean.
ibilbideagaitik, 80 urteko ibilbideagaitik, begiraleak taldea zoriondu eta omendu nahi dugu, eta saria emateko datorrela oholtzara mesedez, Kepa Ogiza, Bizkaiko dantzarien biltzarreko ordezkari, eta saria jasotzeko begiraleak dantza taldeko bikide izango ditugu gure artean. Txalo bero batekin agurtu ditzagun, Pierre Latasa eta Kepa Isasi. Txalo bero bat eurentzat. Hortxe ba, Kepa Ogizarekin batera, Bizkaiko dantzarien biltzarren ordezkari, begiraleak taldeko ordezkariak, Pierre eta Kepa. Zaitezte joan. Lagunok, nik eta ez entzun, segundu bat, mesedez. Nik zuen formula, zuen gakoa zein den jakin nahi dut, 80 urte dituzte eta begira ze guapo eta dotore dauden. Nik jakin nahiko nuke zein den zuen formula dantza taldean hainbeste urte bizirauteko. Lehendakaria bera da, ados. Patata beroa beretzat. Egunero dantzatu, ongi berotu eta janda edan. Janda edan, Leira, ez da lehen biziko aldia hau hemen irteten dana. Txalo egin dizuete horrek esan nahi du akaso hemen eserita daudenek badakitela zer den dantzaren bueltan jan eta edatea. Hombre, 80 urte. Oso talde gutxik esan dezakete hori? Bai, iparraldean gutxi batzuk badira, gero hegoaldean ere beste batzuk pentsatzen dut. Baina gutxi, oso gutxi. Bai. Oso gutxi. Zuentzat sari hau jasotzea, Lapurditik harago, kasu honetan Bizkaialdean sari hau jasotzea, zer da? Ba, ez ginen bat ere espero, beraz eskertzen dugu guri pentsatu duen jendea. Eta hori bat da, bai guretzat, eta bai gure gibeletik diren guzientzat, eta haintzineko hamarkadetan ere aritu diren guzientzat. Lehen Jose Manuel Irastorzak, Lanestosakoak, esan du 4 urte dituela euren dantzak, eta beste 4 urte biziraungo duela gutxienez. Zuek beste 80 urte beraz, aixe egin. Edo gehiago. Edo gehiago, ez da? Horrelako 80 urterekin, desde luego, energia eta indarra izango duzue. Eskerrik asko, Kepa eta Pierre eta Kepa, gure artera izateagaitik, eta gozatu, Bizkaialdean. Txalo hori zuentza eta zorionak. Eta osta gaueko 9 emateko dugu, eta beraz amaitu egingo dugu. Baina amaitzeko familia argazki bat egingo dugu baisaria jaso, zein eman duzuenekin, baina horren aurretik iragarkietaragoaz. Ez, horrelakorik ez dugu hemen egin, baina bai egingo duguna da, dantza zoragarri bat, eta ziurrenik dantza talde askotan egin eta gozatzen duzuena. Horregaitik, amaitzeko, Edurre dantza taldekoek Beteluren fandango erakutsiko digute. Aurrera!
Edurre dantza taldea. Zorionak. Zorionak eta txaloa dantzarientzat eta musikarientzat ere, duda barik. Eskerrik asko. Tira eta orain, horrelako neurri honetako ekimenak amaitu ohi diren moduan, zergaitik ez dugu familia argazki bat ateratzen. Argazki batez, behin eskatzen hasita bi aterako ditugu, ondo ikusten baduzue, bai? Bat, lehenengo saridunekin, bakarrik saridunekin, oholtzara, saria jasotzera, igo zaretenekin. Primera foto solo con las personas premiadas. Y después ya a las personas entregadoras de premios, que obviamente sin entregadores no hay premios. Beraz, guazen lehenengo argazkirako, sariduna mesedez, igo holtzara. Gozen argazkirako prestatzera, argazki hau gainera, imaginatu dezakezu ze egunkaritan agertuko den, ezta? Kontuan hartu, Duda gabe, deiak beste urte batez eta badoaz 9 urte, Bizkaiko dantzarien biltzarrarekin batera antolatutako eskerronak sari banaketa hau, aitortza hau antolatu du, aurten Bilboko Euskalduna jauregi eder honetan, eta hortxe dauzkazue lagunok, baita zuzenean streaming bitartez jarraitzen ari zareten hori ere, aupada eta musubana Euskaldunatik, eta hementxe ehunka lagunen berotasunean, aurten jasotako sari guztiak, txalo zuentzat. Burutxu atera, hortik atzetik buru atera, Burutxue edo. Miren, zeue aurreratu zaitez. Miren, aurrera. Esara eskapeko. Y espera que ahora tienen que subir las personas entregadoras. Así que, goazen hortxe argazkirako ateratzera, eta hortxe... Bueno, hortxe, bihotza musikaz, dantzaz eta emozioz beteta. Ospatu dugu beste urte batez, Deiak eta Bizkaiko dantzarien biltzarrak 9. urtez antolatutako sari banaketa hau eta bereziki eskerron ekitaldi auzuei eskerrak eta zorionak emateko. Zuena da aitortza, zuena da meritua eta horregaitik eskertuta gaude zuen lanarekin zinez. Behin lehenengo argazki aterata, ia 2. ateratzeko aukera dugun, hor argazkilariak agintzen du. Fotografer, que me esperan en casa para cenar. Vamos a por la segunda foto con las personas entregadoras, mesedez.
goazen Bizkaiko dantzarien biltzarreko ordezkariak, Deia eta Editorial Iparragirreren ordezkaria, Bizkaiko Foru Aldundiaren ordezkari ere Begoña Ibarra kultura zuzendari nagusia etorri zaigu, eta Eusko Jaurlaritzaren izenean Andoni Iturbe kultura sailburu ordea ere gure artean dugu. Batu zaitezte denak bigarren argazki honetara. Lehen komplikazioak izan baditugu lehenengo argazki honetarako, ia bigarrena nola ateratzen dugun. Jole, mira onde se ha ido. Anatzean dago, anatzean. Bega, Irribarretxu, hori da. Eta hortxe, gaueko protagonista guztiak. Zorionak eta eskerrik asko egiten duzuen lanagaitik, eta nola ez, eskerrik asko ereiten laguntzagaitik Bizkaiko dantzaren biltzarrari, Deiari, Bilboko udalari eta BBKari ere, baina nola ez, eskerrik asko zuei hemen zaudetelako, zerbaitegatik delako, biba zuek! Agur, eskerrik asko!